Arratsaldeon iparraldaren orenaren ikusentzule lagunok, Ipar Euskal Herriko albiste eta erreportajeak gure saioan egunero bezala asteragoaz. Inoiz pentsatuko zuen egoera bizitzen ari da Loizuneko Eduajek Zilaj laboraria. Urria hasierako gau batean errekak gainezka egin eta bere pentzean zegoen artalde harrapaturik gelditu da ardi batzuk ezin ateraz. Egun hartan bururatzean gauaz, uhalde bat izan da, pagolatik ginden errekatik. Eta ene tropa guzia hiten oita hamar askuntza buru horiek, zepora batetan erorek dira. Galerak izugarriak izan dira. Txeman ditugu bakarrik erdia bizirik, oita hamos bat. Eta galdu ditut oita hamabi buru, hoietan baditut hamazazpi txemanik hilak, eta badira beste hamost desagertiak. Gertakariaren zergatia azaltzen entxatu da beltzaina. Erreka guzi horiek eben hingaiti boz dira garbitiak, neok ez ditu garbitzen. Orduan badira barranka batzu, arbole batzu trebez barraz iten dutenik. Eta animaleko eurite batzu badira eraik. Urak pustatzen du errekan, eta barraz bat zerrenik gune batetan jauzi da, joan da. Ordean uhalde bat izan da bat-batian. Gertakariak iragantziren gauean, ardiak kanpoan zeudenez eta ez aterpean, bere asurantzak ez dio euro bat ere emango. Erraitan hautate, behar zela, behar dela, demo txagarekin, behar dutela, kabalak guziak beti barnen. Deuzen eukitia, hori zinez, jenden futitzia da hor. Klima aldaketa dela eta laborariek geroz eta arazo gehiagori aurre egin behar dietela deitoratu du artzainak. Derregloman klimatik hori izanki geotek gehiago, holako kasu batzu izanen dira geotek gehiago, edo animaleko eurite batzu, edo animaleko idorte, eta sute handi batzu. Derregloman klimatik horren bidez, gu gira laborarik lehenik ukitiak. Eta ez baikaituzte laguntzen, jadanik nik ez bali madut ene arkumeak saltzen zuzenki, dila 45 urteko presioetan dira, merkatu luzian, egoaldian joeten dira denak bizirik. Eduak laguntzeko bere bezeroek diru bilketa bat hasi dute Litxi plataformaren bidez, eta jada 7.000 euro baino gehiago lortu dituzte. Eta hori daut morala emaiten, zinez plazer egiten du, eta emaiten duen behiare segitzeko. Babes horri esker, Baxe Nafarroako artzainak indarrak ditu aintzina segitzeko. Ikusentzuleok asteburua ate joka dugu eta beraz ostiralero bezala planen proposamena eginen dizuegu jarraian eta laugarren asteburua denez, hilabeteko laugarren asteburua denez, hilabeteroko hitzordu nagusi bat, ez da Jurre? Hoixe, kantatzeko hitzordu bat, bakizu esan duzun bezala hilabetero, hor dago Baionan kantuz taldeak proposatzen duen hitzordua, larunbat honetan iraganen da goizeko 11etan eta beti bezala Baionako Euskal Museotik abiatuko dira kantu ezberdinak proposatzeko. Hain zuzen, zurekin batera kantu berria eskaini zuten azken hitzorduan eta larun batean ere kantuak ikasteko parada eskainiko dute, gainera abestuko dituzten kantuen artean Jose Mendigurenen kantuz eta Kentzazpiren ilargia ere izango dira. Esan bezala, beti hitzordu funtseskoa da kantatzeko, ongi pasatzeko eta azkenean giro ederrean Baionan larun bat pasatzeko. Mila esker Jurre eta kantutik kantura, baino beste molde bateko kantua. Kasu hontan koruak izeneko nazioarteko abesbatzen festivala izanen da datozen egunetan hemen Baionan, 5. edizioa izango da, eta nazioarteko abesbatzez gain hemen Euskal Herriko 20 abesbatza inguru ere izanen ditugu. 5. edizio honetan doako 11 kontzertu proposatuko dira. Irekitzeko, akizeko gizoren abesbatza izanen da gaur, Santagurutzeko elizan,
kontzertu eklektiko bat eskainiko dute, eta bihar hemengo 24 abesbatzen kontzertuak kateatuko dira, besteak beste Oldarra, Iparraldeko Orkestra Sinfonikoko abesbatza, Xaramela, Mendizmendi eta bar luze bat. Bakoitza 30 minutukoa izango da, eta goizeko 10:00 goiti, arratsaldeko 4 arte, esan bezala kontzertuak kateatuko dira, eta denak ondarez beteriko lekuetan izanen dira, Santa Gurutze eta San Andreseko elizatan, San Espirituko kolegialean, Templu Protestantean eta Michel Portale antzokian. Beraz, abesbatza guztiak bilduko dituen final sorta kontzertuak ere izanen dira 12:00 eta 6:30, eta hortaz gain Koreako abesbatza bat ere izanen dugu, eta iaz bezala Bordeleko Opera Nazionaleko abesbatza ere izango da. Hortxe hitzordua beraz, koruak, eta asteburu hontan beste hitzordu garrantzitsu bat, kasu hontan Ezpeletako Biper festaren kari, ez da, Aitor? Bai, hala da, Lapurdiko herrian beren urre gorriaren festa ospatuko dute asteburu guztian zehar, eta honen kari urrezko artista bat ere izango dute bertan, ez Paristi datorrena, Pasaiatik, Gipuzkoatik baizik, eta bueno, jendea erotzen duena eta izugarrizko giroa ekartzen duena, gaueko 9:00 izango da hau, Dospi jatetxe trinketean. Andonio Jokegizari gara, 32 urteko gitar jolea. Euskal Herriko jai eta ekitaldi andana giroitu izanagatik eginda ezagun, estilo askotako musika jotzen du, arnasa hartzeko ia denborari gabe kateatzen ditu kantak, eta sinesgaitza da plazak dantzan eta sutan jartzeko duen gaitasuna. Eta arratsaldeko 9:00 urririk izango dugu bere kontzertuaz gozatzeko parada bihar bertan. Eta bestalde gogoratu atzoko saioan esan genuen bezala, asteburu honetan dantza asteburu egingo dutela Oztibarren, Dantzpirinek ekimanaren baitan, larunbatean bihar Ezpeletenian, Lartzabalen, eta igandean Donastin horrere musika eta dantzaz gozatzeko aukera ederran erea. Mila esker, Aitor, beraz dantza eta kantua, eta gaurko saioa Andoni Oiokegirekin amaituko dugu, igande goizean itzuliko gara astekariarekin, ongi segi.